2008ko martxoaren 15ean ezarri zuten lehen aldiz alarma egoera COVID-19 zela eta. Geroztik, gai horren inguruko albiste, elkarrizketa, agindu eta abarrek besterik ez gaituzte inguratu. 40 aldia. Besarka. Eskuak. PCR-a, lauren positibo. Konfinamendua. Telelana. PCR-a. Besarkada. Ordutegi murrizketa. Musua. Distantzia. Isuna. Itxoin. Zer gertatu da gainontzeko gai guztiekin? Non geratu da emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako borroka? Koronavirusaren itzalpean ala? Naiz eta orain, denon ahotan dagoen gaia koronavirusa izan, hainbat eta hainbat emakumek uste dugun baino modu zailagoan bizi izan dute egoera hau. Zenbait albistetan, salaketa kopurua murriztu egin dela entzuten dugun arren, beste informazio iturri batzuetatik badakigu hori ez dela egia. Bortxaketak 11,3 eta emakumeen aurkako indarkeriak 20 igo dira. Eta inoiz baino dei gehiago jaso izan dira laguntza asko telefono zenbakietan. Salaketa jarri beharrean laguntza eske. Azkenean, beldurra da horren eragilea. Oso zaila baita bizizaren pertsonaren aurkako salaketa bat jartzea. Horrek ekar ditzakeen ondorioak kontuan izan da. Bestalde, aipatu beharra dago, naiz eta telebista edota egunkarietan ez agertu, emakumeon autoestimarengan eragin handia izan duela konfinamenduak. Gutako askorentzat gogorra izan baita, haren ondoren beste gure gorputzen inguruan izango zituzten zeresanei aurre egitea. Gogoratu, body bitz bat edukitzeko, gorputz bat eta hondartza joatea besterik ez daukazu. Ez gaitezen jauzi betiko roletan. Maita dezagun geure burua eta utz ditzagun alde batera gizarteak ezarritako estereotipoak. Irten gaitezen urte guzti hauetan bizi izan dugun konfinamendu psikologikotik. Emakumeonganako edozein erasoren aurrean ezin gara isildu. Ez gara inor baino gutxiago, eta aurre egin behar diogu egoerari. Hori ez eginez gero, behin eta berriz izango gara zapalduak. Koronavirusak ez beste ezerk ez gaitzala itxutu. Emakumeen aurkako indarkeriak aurrera darrai, eta horren aurka egiteko gaitasuna daukagu. Gogoratu, gugan dago aldaketa. Gugan esan dugu, ez emakumeongan bakarrik, guztiongan.